Aipatzen duzu liburuan agonismoa dela euskal literaturaren gaitz posibleetako bat, eta proposatzen duzu erantzun bezala idaztea beste dozein hizkuntzatan idatziko balu bezala, ez, idazleak. Bai, hombre, nik uste hori datorrela betiko kontua batik, ez? Gure hizkuntza izango da, seguru asko, hemendik 100, 200, 400 urtetara desagertu egingo den horietako bat, eta orduan horrek askon gustitzen gaitu, eta eramaten gaitu, salako nolabait egoera agoniko batean idaztera, eta nik uste hori ez dela sanoa, ez? Ulertzen dut halako egoera bat, izan zitekeela are pizgarria, beste garai batzuetan, ba, frankismo garaian, eta, en fin, ez, gure fin, euskal literatura garaikidearen aintzindariek eta modernizatzaileek, ba, Txillardegik edo Arestik edo Saizar Vitoriak, nolabait, fin, haien gainean lan hori hartzeko orduan, ba, bueno, motibo horiek eta agonismo horrek izan zezakeen zentzu bat, eta segurasko gaina horrek lagundu indigu, ba, zea, ez, literatura garaikide onargarri eta homologagarri bat izatera, baina behin, nolabait, literaturaren eskuetan ez dagoenean jadanik euskerak irango duen, ez duen irango erdararekin naztu eta euskainola emango duen, eta alako kontuak, ba, nik uste dedikatu inbagerala besterik gabe, en fin, alaitasun osoarekin, zera, ez, literatura egitea, pozik, nolabait, ai, ez kejarako pixka bat mood, ez, zera, ez, umore agoniko hori abandonatu zen, nik uste torrek eramaten gaitula, o arrisku gehiago ekartzen duena, baina, ba, obrak ez horren interesgarriak, eta nolabaiteko zama batek lastratuak ekoiztera, ez. Esan nahi ez duena nolabait akritikoki jokatu behar degunik, ba, laitasunez produzitutako horrekin, justu kontrakoa, nik uste dute eraman bai, agonismoaren justu ifrentzua eta aldi berean funtzionatzen duena da ultraprotekzionismoa gure produktuentzako, eta nola, bueno, ez, ezin dugu gehiagik kritikatu, ezin gara gehiagik sartu honekin, ze azken finean, ba, bueno, gure kultura, gure literatura, gure hizkuntza oso hauskorrak diran. Ba ez, ez, nik uste dut nolabait agonismoari uko egitea produzitzeko orduan ere ekartzen duena, nolabait kritikoak izan behar degula gure obrarekin. Eta hori, egiten baldin badegu idatziko bagenu, edo, fin berdin zait, artea produzituko bagenu, edo antzerkia produzituko bagenu, edo zinema produzituko bagenu, ba, en fin, ez, 20.000, 10.000, 100.000 kontsumitzaileentzat ez ezik, ba, produzituko bagenu bezala 50 edo 500.000 horrek esan nahi du ere, produkzio horrekiko maila kritikoak maila berekoa izan behar duela, oda, en fin, ez, ona eta txarra desberdintzen saiatu beharko litzateken kritika eta autokritika bat egin beharko genukela, ez. Eta nik esate dudan bezala, ez dakit euskera salbatuko den, edo ez, berdin zain, nik irauten dudan bitartean bintzat badakit hori ongo dela horren santzu batzun, ez, eta ikusten den bezala oso gaizki hitz egiten dudan, eta nire euskera ez den txirritarena inondik ere, ez, eta barkamen askatzen diot Euskal Herriari oroar honen gatik guztiagatik. Baina, bai iruditzen zait, aukera gehiago izango ditugula, edo hori da nire percepzioa bintzat, ba, kalidade hobiagoko zera kultura bat eta gure kasuan literatura bat ekoizteko.